Antzolara etorri gara, mahai joku berezi bat eta bitxi bat ezagutzera. Karkason da bere izena eta bi aditu. Ditut hemen nire albuan Ibai Beristain eta Joseba Goikoetxea, arratsaldeon bisoiri. Arratsaldeon. Bueno, hasiko gara kontatzen, nongotara dago mahai joku, mahai jolas hau, Ibai? Alemaniar bat egindako jokua da, 25 urte ditu jokuak ja, eta txapelketa asko daude munduan zehar eta oso ezaguna da. Izan zen lehenengo mahai jolasetakoa, oingo mahai jolas modernotan, oingo modernotako lehenengotakoa izan zen, eta nola aukera emateun partida bazkarrak eta elkarren kontrako egiteko exito handi dauke eta herri askotan itxai txapelketak, munduko txapelketa bat eta dena itxea. Bueno, Antzolan egin dituzu alako partidak, oindala ez hainbeste, eta ezaguna izango da, baina guretzat, hemen Baiara mailan uste dut nahiko ezaguna dela, Joseba. Bai, ez dakit, kostatxe zaio sartzea Euskal Herrian, ez dakit zein dan arrazoia, baina, bueno, mendik kanpoa bai, nik ikuste jo txapelketa asko muitzean mahai jolas bada. Eta hemen, oain nik ikuste gehiota gehiago baita, aida pixkat sartzen. Gainetik ikusten duzue, hemen muñekotxo batzuk edo langileak dianak, langileak eta gero pieza batzuk, herriska batzuk, bidetxo batzuk egiteko, hori da helburua. Nik esango nuke familixan jokatzeko jolas bat esan leikela bai, ez? Binaka, launaka, zela jokatu behar da? 7 urtetik aurrera jartzea dizu kajak, jolastu leike. Eta 5 jokalari arte, 2tik 5. Kaja batekin 2tik 5 daukazu jolastea. Eta, ume txikikin jolasteko batzutan arau bat edo beste modifikatuta erresago jolastu leike. Baina, printzipioz ez da komplikazio handi dauken jolasa. Azkenen zuk zailtasuna jartzezu zenen kontragaizean arabera. Aherre zene bai arauek oso erresak die, gero zailtasune dago, zuk ze estrategia erabiltzen arabera, hemen iguala. Hemen bai zailtasune dago, zure adversariok ze erabiltzetxunen arabera. Hemen estrategia importantia da, Ibai? Bai, izanetek importantea, baina ere segun eta zen loseta hartzen dezun, oso garrantzi handia dauka. Hau da, ze aukeratu egiten da, ez dala dauz bueltean munda, aukeratu behar dozu, ikusi gabe. Eta zailtasuna hor dago, ez? Eta sortea osartzea. Ez da errejedreza bezala dena dala kalkulua. Hemen sorte parte handi badago, ze tokatzen zaizuna, da jarri behar dezuna. Horrekin jokatu behar dozu. Horrekin jokatu behar dezu. Baina, lehen apurtxo bat gainetik ikusten ibili gara, eta kontrarixuan araberakua baldin badabe, hemen pike sanua akaso, baina egon leik, ez da? Egon leik, bai. Apustuak eta egiteko moduan eta holan, ez? Nahi zen ezkeo, bai. Nahi zen ezkeo ere badago, bai. Egisa dela da, eta lehen komentu dugu, ez da adibidez monopoli bat moduan, ez? Izan aldiala partidak oso luziak hemen, motxak dira, denbora baten barruan. Txapelketetan, jokalariko 15 minutuko limitea jartzea. Baina, 15 minutua ez geha normalen iristen jolasteko, no? 10 minutun, jokalariko 10 minutun, ez bali mazea jartzen oso pentsatzen eta piezak kontatzen eta ze batzuk badaure horta ailatzeienak, ze pieza ez dien atea, oindiken bueltan manda ze pieza dauden, kalkulatzen, ze tokatu leiken, da batzuk puntu hortain ere ailatzeie, eta horrek orduan denbo asko kentzeizu. Baina berez, normal jokatuta, personako 10 minutun jokatzezu. Zenbat pieza ditu buelte egun biharrekuak? 71. 72 pieza dira, batekin hasten da, eta bestela 72 izango liateke. Horrek, behin danak bueltean munezkero, ja horbe bukatzen da. Ez da besterik. Hor bukatzea, bai. Ze, dau pieza bat atzekua desberdina dana, hau da beti irtera, puntua, eta hemendik aurrera, joan gara, edo bideskak sortzen, edo herriskak sortzen, eta gure langileak horre martxan ipintzen, ez?
Txapelketak aipatu dozue, Espainia mailakoak bebai. Eta Espainiako txapelduna hemen egon zan, Antzolan. Bai, larun baten egon zen eta goizeko txapelketan bigarren postuan geratu zen. Horbe, zuk esan duzu, 3 partida jarraixan irabazi zebela, sekula zatzula hori pasau. Bai. Eta ja badiar duzu denporatxo bat, ez? Oza, esan gure dut, ez da xamurra partida bat irabaztia? Nik uste asko dala estrategia erabiltzezuna eta daukezun sortea tokatzezkitzun fitxatan. Ez dakitzuz esango zuen. Partida bat irabaztea, bai, azkenen batek irabazten du, beti, baina hori, irabazten, txapelketetan, irabazten zoazenean, irabazten duen beste pertsona batekin jolasten duzu, eta 2 partida irabazten duzunean, beste 2 partida irabazten duen batekin. Zaitasuna da, bigaketa kontrarioa dala lehen irabazitu duna. Osea, sistema suizoaren bidez itzen da, orduan, lehenengo partida irabazten bazu, tokatzen zaizu, ja irabazi duen batekin. Eta horre bisak irabazten batzezu, urrungoa da baita ere, sistema da igualatzeko sistema bat. Horregatik da zaile 3 segidor irabaztea. Merezi dau ikastia mai joku hau erabiltzen? Bueno, dudik gabe netzako, bai. Zuek erabiltzen duzue? Bai, azkenen ni aspaldin ibili gabe neon, baina temporadaka desente. Eta Ibai desente, Ibai gatzela txapelketetan. 15 egunero geratzen nahi lagun batekin jolastea eta elkarrekin jolastea eta bakoitza besteari faioak ateratzea bere jokoari. Eta gero txapelketetan hilabetean behin urtean egoten dira 8 txapelketa eta iparraldeko liga, Iparliga da. Eta Kantabrian eta Euskal Herrian jolasten da. Eta hilabetean behin juten geha jolastea, batzutan hemen, Eibarren, Izarran jolastu dugu, Bilbon, eta gero bestela Kantabrian beste 4 txapelketa izan dira. Baten bateko probatzea gure aldin dagoen hemen Antzolan badituzu, ez da? Bai, baduzkeu. Gurekin harremanetan jarri lasai eta jolasenea elkartei Gmail dauke jolasenea@gmail.com eta hortiken harremanetan jarri eta lasai probatzeko aukera dauka. Probatu, horko iruditzen duzuen erriska marabilloso hori itzen alegin jo, aleketa puntu geixen, zemen irabazten da, puntu geixen lortzen dagoenak, ez da? Bai. Nire behar mazu esplikatu nahi txiko da beraz? Gu partidatxo bat jokatuko dugu, nire azteko honetan, eskerrik asko bixoiri, eta poliki-poliki denon artean, goia zen hau erdigunean ipintzen. Joseba eta Ibai, eskerrik asko. Zuei. Hola, igual. Adibidez. Eta baina erabakitzezu ipini edo ez dauko zuzetan obliga. Hori erabili daitezu zure territorioan eregandik separatzeko edo Ibaiengatik separatzeko. Ipintzen baldin badut hemen? Ipintzen bazu hola, separatzezu bere... Iria eta bide bat bakarri dauketik. Bale. Ni naiz ez da? Venga, ba.